kapaz direlako gauza izugarriak egiteko. Azkenean, utzi egin bartzaielako, ez? Zuek liburuan esaten dezuten moduan, jolas librea. Osea, beharrezkoa da, gure semeak, sume alabak utzi barritxugulako, hankasartzen, ikasten, burbuxa edo esaten zenuten hortatik hankanpo usten, pasagialako estremo batetik bestera, eta nik uste hori beharrezkoa dela. Osea, gure seme alabek gaitasuna daukate eta konstrukzio bat egin behar dute, osea, eraikuntza bat, beraien izakeraren eraikuntza bat egin behar dute, eta hori hasten da, ensaio error. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Jolas librearen gainbera. Ongi etorri nerabeen garrasira, gaurkoan jolas librea. Eta esan dugu, librea, ez gidatua. Hori da, Maitane, garrantzitsua da, hor azpimarra jartzea, askatasunetik egin beharreko zerbait delako, bere balio erantzi hori eskuratu nahi badu bentsat, ez da? Hor, hausnartu behar dugu, ugaztun guztiok egiten dugun zerbait dela, eta egin behar dugun zerbait dela, izan ere, gure garapen fisiko, gaitasun fisiko askoren oinarria hor dago, baino baita ere, gure gaitasun emozionalak eta sozialak garatzeko aukera paregabea delako, ez da? Hor ikasten dugu guk, jakin gabe, kooperatzen, talde lanean jarduten, baita ere, esango nuke, harreman sozial horiek izaten, ez da? Jolas arriskutsuago horietan, beldurra sentitzen eta ez burua galtzen, ez? Zerbait oso garrantzitsua, gerora bizitzazkegun, hainbat bizipenen aurrean, ez? Baliabide horiek garatzen joateko, eta baita ere, elkarren alboan gaudenean, ondo egoten ikasteko, ez da? Bitu hor zenbat herramienta eman dituzun, Telmo? Hau oso garrantzitsua da, zego iruditzen zaigu ez, jolasak ez dula bakarrik jolasa dala, eta ez hori baino gehiago da, zer da, berez da, behar evolutibo biologiko bat. Horrela definitzen du mundu mailan aski ezaguna den Peter Gray ikerlariak. Eta ez gara konturatzen zenbateraino garrantzia daukan, gure txikietan erabean, ez, garapen horretan. Baina ze pasatzen da, zergatik ez diegu uzten guk gaur egun jolas liberrea ulasai egiten. Gaur emango ditugu 4 puntutxo, bat da beldurrak. Guraso eta heldu bezala, beldurra daukagu eta orain, denbora oro eskatzen nahi gure seme alaba hori kontrolatuta egotea, gure gandik gertu egotea, eta horrek ez dio uzten, kalean, jolasean, libre, ez, bere garapen propio horretan ibiltzea. Orduan, beti kontrol horretan ibiltzen gea. Eta hori gutxi balitz, gure espektatibat. Gaur egun, zenbat ume, eta, nire galdera, ume baino da, zenbat nerabe ikusten dituzue astean zehar kalean. Normalean da beti ekintza gidatu batera, jolas gidatu batera, ez? Igual, entrenamendua, kirol konkretu bat, ingelesa, musika, eta ondo daude, oso ondo. Baina kalean libreki beraien arteko harreman hoietan jolasten, geroz eta gutxiago. Eta hori, gutxi balitz, imaginatu orain, gaur egun, ze jarri diegu hortartean. Teknologi pila bat, ez? Beraien eskuetan, kanpo kaldean edo beraien denbora ozio horretan, ez? Alternatiba bat izango balitz bezala. Espektatibak, beldurrak, teknologia, gure kontrolak kaletatik atera ditugu eta jolas libroietatik. Eta horrek ondorio latzak dakartza, ez da? Hori da. Eta ondorioetan ikusteko edo ulertzeko, gu pentsatu behar dugu, beraien bizitzarako autogestiorako, ez? Behar dituzten herramienta guzti horiek beraien arteko harremane horietan egiten dute. Hau ez balima dago, ikasten dutena da beste harreman botere batzuetan egiten, baina ez beraien artean, beldurra gestionatzen gauzak egiten, eta horrek ondorio handiak ditu. Horia, bide beretik, hausnartu beharko genuke, noiz den benetan ume bat bere bizitzaren jabe bakarri dagoenean. Eta beraz, ez, autokontrol pertzepzio hori izatea ekiditen badugu, zer nolako ondorio izango du? Gerora, pentsatzea bere bizitza egongo gala beste norbaiten menpe, edo etorkizunaren menpe, eta ez horren beste bere eginaren menpe. Kreatibitatea, sormena, zenbat gauzak ematen ditunez, jolas libre horrek. Eta kentzeak zer dakarren, nartzisismoaren igoera, empatiaren jetxiera. Egoa, individualismoa, hainbeste kejatzen gehan gaur egun beraietaz, hori da ondorez, eta... Eta
burura etorri zait baita ere, beharrezko kontaktua patogenoarekin, ez? Bizitza edo sentimendu ez oso atseginekin kontaktu hori garatzea, gero agian vitamina dosietan murgilduko gara guzti horretan, baino nik uste aipagarria dela baita ere, lehena esan dudana, ez? Ugaztun guztiok egiten dugun zerbait dela, eta bada urte batzuk egintzala esperimentu bat tximinu batzukin eta xagu batzuekin. Eta hoi, kendu zitzaien aukera, ez? Jolas librea egitearena, eta hortik urte batzutara, testu inguru desberdinetan jarri zituzten xagu eta tximinu hauek. Alde batetik jarri zituzten, ezagutzen ez zituzten testu ingurutan, espazioetan. Eta nola reakzionatu zuten, nola erantzun zuten xagu eta tximinu hauek egora horri? Kikilduta, iskin baten, ez, makurtuta geratu zian, eta jolas librean ezitua izan zirenak aldiz, espazio hori esploratzen hasi zian, ezta? Bai, arakatzaileak. Hala da. Eta bestetik, berdin jokatu zuten, bestelako testu inguru baten. Alegia jarri zuten, bere parekidea zen, ezagutzen ez zuten, baina beste xagu bat jarri zuten aurrean, edo tximu bat jarri zuten aurrean tximuen kasuan, ezta? Eta zer gertatu zen? Ez zutela, kodigo sozial horiei erantzuteko gaitasunik. Eta erantzute zuten, kikiltzen, edo agresiboki erasotzen, ezta? Gaur askotan erabengan ikusten dugun jokaera bat. Horixe da, maitane, gogoeta edo maigainan jarri nahi nuen gogoeta, ezta? Gure txikiei jolas librea disfrutatzeko, garatzeko aukera guzti horiek kentzen diegun neurrian, ezote ari gara, guzti hau bultzatzen, ezta? Oinarrizko gaitasunak, harremantzeko gaitasunak, murrizteko joera horretan. Hori da, bai. Bueno, honen guztiaren ondoren, Telmo, bagoaz, elkarrizketa batera, non bi gonbidatu ditugun, beraiekin solasaldi hau egingo dugun, jolas libreari buruz. Oso ondo ezagutzen dituzten erabeak, beraz, adi egon. Elkarrizketa. Oraingoan, bi gonbidatu berri, ibilbide luzeko bi hezitzaile, eta gaur zu entzuteko prez, bikote? Kaixo. Kaixo. Ongi etorri Miren eta Mikel. Eskerrik asko. Eta lehenengo galderarekin hasteko, guazen zuzenean gaiari ikosi egitera. Nola ikusten dituzue gaur egungo nerabeak, batez ere, harreman gaitasunen inguruan? Egia esan, sare sozialak sartu zirenetikan gauza nahiko esan genezake aldatu egin dela. Beste, nik esango nuke estenatoki batean gaudela, eta gauzak izugarri aldatu egin diala, sare sozialekin. Beraien arteko harremantzeko modua desberdina da guztiz gure garaiarekin konparatuta, eta nik esango nuke gauza asko galdu egiten nahi diala, egia esan. Adibidez, Miguel? Gertutasuna, aurrez aurre begiratzearena, tentsio horiek, emozio horiek, ez pertsona hori irakurtzea, ez? Ze momentuko elkarrizketa batean, ze pertsona horrek ze erantzun ematen dizun, ze feedbacka ematen dizun, da guzti hori sare sozialen bitartez galdu eginda. Eta gero sare sozialak berak ere bai, ez? Posture hori, beste zurea benetazkoa ez den bizitza bat erakustearena, ez? Ja da oso artifiziala bezala, ez? Zura buruz, Miren? Bai, bat iten dut guztiz Mikelekin, hor empatia, nik empatia asko lantzen dute ikasleekin, ze uste hor dagoela gakoa, bestian lekoa jartzea. Eta bestian lekoa jarri gaitezke soilik aurpegira biratzen badiogu, eta aurrez aurreko harreman hori baldin badako, bestela ezinezkoa da. Eta ariketa bat iten dute geletan horren inguruan, eta hor oso gutxitan esan behar daka, baina tokatu izan zait, ezinezkoa duten gazte batzuk beste bati aurpegira eta bigetera behiratzea. Bai, eta ez dakabe inungo arazorik, etiketarik ez dakabe, baina zailtasuna, kriston zailtasuna, galtzen egara, empatia galtzen egara, eta gizarte moduan etzeko oso keskagarria. Begiratzen geanean, ez? Hor beste kontaktu mota bat da. Claro, gauza pila bat jasotzen dira, eta harremana desberdina da. Gehiago eskatzen du, norbanakoa beste baten aurrian daunia, banik maitan esaten diot, gaizki behiratzen dit, ja justatu iten mezua, baina espadakate erreakzio hori momentuan da aurrez aurre oso zaila da. Eta harremanan ikustote, ostu indiala nabarmen, orokorrian. Bai. Eta hezitzaile bezala zuek, ze arrisku ikusten diozue gaur egungo egoerari? Orokorrian pantailen erabilera, arrisko asko daude. Nezeko zuekor liburuan aipatzen desuna, osasun mentala nabaritzen da. Nik geletan nahonean, eta hori da nik etxera eramateten sentsazio hori bakarda diana, sentitzen dut. Beraiek igual ez diat espresatzen bakarda deitz bezala, baina hor da aplikazioa birriel hortan, ez? Galtze, zein interesatzen zaizu zergatik konektatzen zarete birriel hortara, eta erantzuna da besteek zer egiten duten ikusteko, hau da, besteen bizitza behiratzeko behar hori norbenakoan dakan bizitza horre betetzen ez ditun bezala, hori bat, baina asko daude, antxietatia,
depresio, autoestima, daude gauza pila bat pantaila lotuta daudenak. Eta nik uste gizarte bezala erantzunkizun badakaula, nik gurasoekin asko lan iten dut, baina ez dago bakarrik gurasoen gain guztia. Nik uste aratago dijoan zerbait dela, eta gizarte moduan, gure gaztetxo hauek nola dauden, maigaina jarri behar deula, eta honi buruz hitz egin behar eta erabakiak ausardiakin hartu inberritugula. Pelota bota beharrean ez, bata beste helduen artean da, azten zaigu berriro fokoa benetan zein dan, zeda berez nerabea eta txikia, eta da, denon artean, ez dit importa eskola, ni guraso, municipal, dana, ez? Danak. Eta horraztu iten zaigu, batzutan pasa egiten dugu, ez ga konturatzen pasatze horretan, hui pasatzen zaila guztia, ez? Hori da, bai. Mikel, zure iritziz, pantaien aurrean horren beste denbora emateak, eta ondorioz, buruz buruko elkartzei eta jolas libreari eta kalean egoteari horremesteteko denbora kentzeak, zer nolako ondorioak ekartzen ari da? Printzipioz, aurrekoan esaten genuen ez, mugikorretan lauzpabos bat ordu ematen maituzte, beste gauza batzuk egitari utzi diotela. Azkenean, bere bizitzarako oso garrantzitsua dean beste ekintza batzuk, ez? Kirola egitea, lagunekin gelditzea, kalera jutea, beste esperientzia batzuk bizitzeari utzi egin diote, uko egiten diote. Eta azkenean, esperientzia artifizial bat aukeratu egiten dute edo dugu. Azkenean gure hor saku hortan sartutago delako, sare sozialak denei harrapatzen gaituztelako, nik esaten den bezala, mugikorrein egiten dira denbora lapurra. Azkenean, 5 ordu ematen balen baituzu Instagramean, ez dituzu beste 5 ordu eman gauz asko egiten. Horrek garamatza ondorengo gogoetara, ez? Sare sozialak dira edo asozialak? Guztiz asozialak, esango nuke. Azkenean, Apunte txiki bat, lehengunen komentatu gendu amaita ere, Jon Sarasuari ondela gutxi entzun nion, estiala, kriston gola sartu digutela, estiala sare sozialak, sare telematikoa. Eta gustau zitzaiten pila bat. Sare telematikoa, estia sozializatzeko ez da gutxia. Kontrakoa esango genduken, ez? Kontrakoa, bere joera gaina, kontrakoa. Bilatzen ari dela, ez? Norbanak, nerabe edo aur horrengan gaina, ez? Justo, euskorrago dagoen momentu horretan, pertsona horrei bilatzera doa zenean. Orduan, eta berai saltzen zaie kontrakoa esan ez. Eta hauskortasun horretan, ze arrisku ikusten dituzuen nabarmenen, edo badakit, ez, ibilbide luzeko azaretela, eta nerabe askorekin elkartu zaretela, ze adibide emango zenukete, horrelako esperientzia ez osasuntxuak izan dituzten nerabeen inguruan? Nik biet horri zaizketuen burura. Batxiko ikasle batzuekin, nik ja nola instituto batzuetan gaur egun ere mobila eraman daiteken erabili ez, baina asko eta asko poltsikoan daramate, gela bitan sartzen ari zenean lehengo gauza eskatzen die bolondrez norke emango lidaken mobila eta jartzen ditudanak irakaslea megaina pa. Eta gertatu zait ja 2 aldiz saio hasi eta 10 minututara miren markatu da, zer da, mobila gueltatuko jaso? Zertako, ez tezu behar? Ez sentitzen dut gorputzean zerbait falta zaidala, benetan nahi zara? Eta zaten, eutxi jozu horreri. Osa, nik ez dut eserringo mobilakin, baina eutxi... Sostengatu horre. Hori da, ez da eser gertatzen, pentsaizu ese punturaino eda pasada bat. Eta gero beste bat, beste sare sozial bat, abenduan uste 2023an desagertu zala, Omegle, horre dakizuen moduan edozein sare sozial edonork deskargatu dezake, inongo kontrolik eta filtrori gabe, eta bazegoen bat Omegle izenakoa, talk to strangers jartzen zuen, ez? Habla con extraños, ez ezagunekin hitz egin zan eslogana. Berez, 18 urtetik gorako aplikazioa zan, baina berez. Hori da. Eta nire pentsaizu abenduan itxi zuten, uste eta abendu izan zala, geroztik, ikasturte guztiontan, noizbenka LH4, LH5, LH6ko ikasleek esaten de, bai, Omegle ezagutzen deu. Eta nolatan sartu ginean, da pizkat kuskusi atzera zezan, eta gertatu zen zaie, bideo txat bat itea, gizon heldu batekin masturbatzen izan bitartean. Edmunduk edo zinekin dezakezu matxo hori o kontaktu hori orduan. Kristona, claro, edo zin pertsonakin kontaktatzeko aukera ematen dizulako, ez? Azkenean leio ireki bada eta mugagabekoa. Gaur egun, Mikel, aplikazio hori ez dugu gure artean beste batzu ditugu, ez da? Bai, hasiera baten txarrulet izan zan ez Omegleren, hasierakoa ez, edo kopia izan zan Omegle itxita, Txatur bat, masturbatzeko ja zuzenean erabiltzen dan txata izan leike, azkenean, gauza da, youtuberrak eta erabiltzen dituztela askotan Omegle bezalako txatak, barregarriak izan zitezken bideoak egiteko moduan, jendeari bere, kultura orokorreko galderak eginez, eta horren erantzunak pixkat,
broma moduan, karo, askotan LH lau, eske oso txikia dia, askotan ez zuten onbegleren benetazko zeintzen zentzua ikusten, baizik eta sartzen zian, beraiek ikusten txizuzelako. Karo, nik beti esaten diet izketan, YouTubeen ikusten dian gauza guztiak, dana prestatuta daudela, agian ikusten dezun bideo hori beste 35 grabatu itxuzte eta gaizki atera diana dia, eta, karo, izugarrizko arriskoak. Osea, eduki desegokia izarribidea, zuk esan duzun bezala, eske leio ireki bada. Arrisko bien artean, zein nabarmenduko zenuke zure esperientzian? Esperientzian nik sextina ikusi dut esente, bueno, oso modan jarri zian fotopoia eta olako guntuk, bere gorputzeko zati baten argazkiak bidaltzea, hori, harreman batekin hasten dian, hori, nobilo berriak eta barrak, eta, klaro, olako baten argazki bat, goatzen naiz, kasu batetaz, behin bakarrik ikusteko moduko WhatsApp argazki bat bidalintzula, eta mutikoak lagun baten mugikorra hartu zuen, horri argazki bat ateatzeko. Karo, ja, lagunak bazeukan, zabaltzen hasi zan, eta 3 egunetan, herri hortan, ondoko beste 7-8 herritan, argazkia partekatuta zeon. Neskaren, gorputzeko zati baten argazkia. Neskaren izenarekin noski, ze kurtxotan ikasten zuen jarritzen zuela. Datu guzti. Bai, dan bere bizitza guztia, egun batetik bestera, nola kudeatu hori, zumen emozional bat zarenean, ez? Nera zarenean. Karo, gainera zuke konfiantzazko pertsona batekin, harreman bat astentzeran pertsona batekin, osea, dena lapikora botatzen duzunean, eta batean erantzuna hori denean, ez? Justu kontrakoa, imaginau. Non gelditzen da hor gure intimitate guztia, ez? Osea, esplorazio oso ondo dago, baina nik esploratzen den hori denak ikusi balima dezakete, gaur egun hori arriskutsua izan daiteke. Nik askotan hor empatia lanketak egiten dut beraiekin da gatetzen ditez, zuen horrelako argazkiren bat, zure ikastetxe guztiak ukiko balu, nola bueltauko zinak astelenian eskolara. Gehiengoen erantzuna da, ez nintzake bueltauko. Eta honek esate diet, imaginau, azure bizitzari ze buelta ematen zaion guztiz, nola aldatzen zaizu bizitza, pertsona batek erabaki duelako argazki hori partekatzea. Beste batekin, eta gero beste batekin, eta izugarria dira. Zein ohikoa bihurtu daitekin guzti hori, horrelako tresna potente bat eskuoietan utzi ezkero, ez? Nera hausnarketa ondorengo da, erabilera arduratsu bat eska dakiokegu nera bati? Ziegizkoa da? Ez, kotxe bat gidatzen utziko genioke. Ez daukate gerora edo etorkizunerako begirada hori. Ondorioak ez dituzte hemendikan luzera begiratzen. Beraien ondoriorik luzena, hemengo pare bat hilabetetan daukaten juerga edo festa izango da. San Juanak edo berintza Donostia eguna hortxe ibiltzen dira. Ez dira gai pentsatzeko. Edo bere ekintzaren ondorioak ekarriko sari hori lehen ezten dute ondorioen aurretan. Eske beraien garuna eta gorputzaren dekan ez dago garatuta hortarako. Ezin da eskatu hori da. Miren zure ustez? Bai, guztiz ados, eskatzen ari gara gauza bat ezinezkoa dela. Ezinezkoa da, nik askotan ere kotxian gidatzeko baimena, ez, horre adibide moduan jartzen dira baita ere, zesaten nien, batek asmatuko, elatxe laun, batek igual nire kotxe usten badietu hemen parkeinan asmatuko luke arrankatuta metro batzuk itxera. Bai, beti. Baina hork esan dugu presa betela kotxe bat gidatzeko Donostiara Bilbora juteko autopistan, ez konturatzen diaz gaude hori pres. TikToken sartzeko gaitasuna, kasu, bideo bat ikusteko, WhatsAppa bialtzeko, perfecto, baina esan nahi du presa betela, beraiek ere badakite. Baina nire sentsazioa, sartu, barruan sartu ditugula eta itotzen egin gaila. Badakit oso estremista naizela, baina dia talde mutil neska jatorra mundiala dia. Eta daude hor esklabu bezala. Ni sentsazioa helduok sartu ditugula hor, gube sartu garen bezala, eta hausnarketa gabe da freno zapaldu gabe. Bai, zau da galdera, miren, Bai, hausnarketa bat jarri nahiko nuke maigainan, ze gaizki ulertuak egoten dira, nik ulertu dudanatikan adina atzeratzea izango litzateke abia puntutako bat, baina atzeratzeatik soilik ez du harreman osasuntsu bat ekarriko, pentsatzen dut horrekin batera eziketa bat datorrela, ezta? Adina atzeratzeak ez dula esan nahi ezitu behar ezitugunik. Ez, justo al revés. Gauza bat atzeratzia, oso garrantzitsuako maitanek esatu zuen bezala, beraien garuna oraindik ez dagoelako pres, goazen denbora ustera bizitzako beste gauza batzu bezala, goazen denbora ustera garun hori garatzen juteko, eta bitarte hortan beti eziketa ezinbestekoa da. Bai helduena, baina beraiena bereziki, eta pixkat bideo hori beraiekin beharra dakau, eta dauden arriskuetaz hitz egin, erabilera onak zentzu izan daitezken, gu geu nola erabiltzen ditugun, eta horra apaltasun guztiarekin, eske hori, nik bezaten diet, sare sozialak eta internet ez da jaio gu entretenitzeko,
gu engantzatzeko, gu manipulatzeko negozio handi badago, eta hori askotan kostatze zaie negozio hori beraiek ikustia. Ez dia jabetzen hortaz. Lengunean, ez dakiz herritan zan, Bizkaiko herri baten, eta LH6ko mutilo baina, mire, mundiala da, naik gustatzen bazait, zagatik jaso behar deta didazen publizidadia, positibo bezala. Orduan daude, nik uste informazio eta Begira formakuntza. zorrotz faltan, ez da? Bai, zaila da, adin hortan hori ulertzia, baina... Txegera kritikoa, ez? Hoi da, hori da. bai. Bai, eta egia pixkat esaten zer ez daukate, baina bukatzeko pixka bat eta hola, mezu konstruktioa, seguren erabeak eta gure txikiak ikaragarriak dira. Zer esan dezakezu ez, etxetan gurasoak eta momentu hontan egoera honen aurrean, erantzun guztia beraiengan jartzen dutenen eta, esateko, sinistu barra daukagu beraiengan, zergatik sinistu barra dugu beraiengan, zer dute? Zuek kontrastu asko daukazu beraiekin. Gero nikin goet. Kapaz direlako gauza izugarriak egiteko. Azkenean, utz egin bartzaielako, ez? Zuek liburuan esaten dezuten moduan, jolas librea. Osea, beharrezkoa da, gure semeak, xume alabak utzi barritxugulako, hankasartzen, ikasten, burbuxa edo esaten zenuten hortatik hankanpo uzten, pasagealako estremo batetik bestera, eta nik uste hori beharrezkoa dela. Osea, gure seme alabek gaitasuna daukate eta konstrukzio bat egin behar dute, osea, eraikuntza bat, beraien izakeraren eraikuntza bat egin behar dute, eta hori hasten da, ensaio error. Eta utzi behar diogu hori egiten aske. Bai. Limiterik gabe, badaude jolasak, ja, beraien araua eta euskatenak, eta gauza batzuk ikasuko etxuzte, eskola hor dago, hezkuntza ez formala hor dago, bizitza hor dago, kalea hor dago, eta nik uste kalekumeak bilakatu behar ditugula, kalean, ez ditu kalean bizi. Pantaiak entzen direnean bizitza ernetzen da, ez? Claro. Ez que esan dagoa, pantaian burua sartuta baldin bakazu, ez daukazu burua bezetoki batzutan. Eta beharrezkoa da, aurrez aurreko kontaktu hori ukitzea, lagunekin jolastea, min egitea, norbaitek zu min ematea, zuk hori bizitzea, eta pertsonak feedback hori ematea. Pantaiak hori ez dizu emango. Pantaiak emango izuna gainera da, errealitate faltsu bat. Azkenean, makillatutako errealitate bat, nik beraien jartzen dizkiet filtroen historioa, adimen artifizialarekin egindako pertsonaiak ja sare sozialetan, eta dena hori hor daukate, orduan benetazko bizitza. Hori da behar dutena. Eta aurre egin ezin dioten patogeno ikaragarri bat uzten diote eskura, ez da? Miren? Bai. Azkenian, horrere, badago netzako beste, ustet libuna aspaldi irakurri nu, baina ustet aipatzen zenutela, guraso bezala, batzutan, askotan esango nuke gain babestin ditugula. Bai. Orduan, ez desatela burbuia emozionala ditzen. Hori da. Burbuia. Baina baiten aipatzen zenuten, netzako hori klabia da Bai, ere. puzlearen pieza oso garrantzitsua da momentu hontan. Oso. Zerrela sartu zaigu mugikorra, kontrolatu nahian. Claro, eske hor dago, netzako hor dago, bai. Babestu. Eta, eta lehen aipatzen nuen, sentitzen duten pena hori, jolako gazte marabilloso kateatzen zaititza, baina ikusitza nola beraiek ere guraso edakamen diskurtso hori bere ganatu indute. Eske ona da nere gurasoa kontrolatzea da, nire oi purde jartzen zait, esaten dira eske aitari mesua bialdo berdo parke salatzen naizenean. Edo amari beste mezu bat, o argazki bat etxeratzen naizenean. Terrible. Eta gaztiak dia, osea, eske niretzako da bizian definizioa. Da, bizitza guztia horreti dute, kriston energia, indarra, gauzak argumentatzeko ja beste puntu baten, ja, umiak ez dia, orduan, bina utzin behar diegu, eta aspertzia, eta harremanak utetzia, aspertzia, eske kaiak askolako ematen du, baina... Labur bilduz bizitzea, ez, benetan? Bai, hoxe. Eta egonda kontzeptu bat asko gustatu ditela esan dezuela, eta izan da kalekume, eta lehen kalekumek fama txarra zeukan. Bai, arrazoia. Eta kaletik atera nahi izan ditugu, eta konsekuentzia handia dauka horrek. Eta orain ikuste kalekume asko behar ditugula, etxeume asko baino, ze asko etxean aislatuta dauzkagu. Orduan, asko gustatu zait, eta kalean ez egotea ez da seinale ona. Eta lehen hartzen gendun seinale ontzat bezala, ez etxean dago, lasai dago, kontuz lasai hori zer dan. Zer dan, hori da. Bueno, eskerrik asko. Pantaia gutxiago, kale gehiago, bizitza gehiago, ez da? Hori da. Ederki, honekin amaitzen dugu, gaurko solasaldia, oso interesgarria, eta orain, guazen ikustera, gure azken vitamina dosiak. Vitamina dosiak. Bagoaz vitamina dosietara, Telmo, lehengo dosia? Lehengo dosia maitan eta erantzukizuna. Erantzukizunak hartu behar dituzte txikitatik. Azkenean, heziketaren helburua da norbanako autonomoak bihurtzea, ez? Gure txikiak ez dependenteak. Eta hortarako, erantzukizunak. Eta erantzukizunak zerrak hartzen du?
frustrazio asko. Ze jolas honetan ikasi behar duguna batutan irabazi egingo dugula, baino beste askoetan galdu egingo dugula. Eta ez da ezer pasatzen galtzagatik, ez dute dominak behar une oro. Kontuz gauza bat da balorazioa, legitimizazioa eta beste bat beti goraipatzean egotea. Horia. Irabazten ikasi behar dute, galtzen ikasi behar dute, eta denek dute domino bat zertan eraman behar. Eta era berean ikasi behar dute, azterketa suspenditzerakoan, frustrazio hori kudeatzen, ze latza da egoera, unibertsitatera ere joaten hasi dira gurasoak, horrelako erreklamazioak egiteko, ezta? Orduan, erantzukizun hori, frustrazio tolerantzia hori garatzen utzi behar diogu, eta baita ere lotxa gainditzen, ezta? Bai, ze jolasak hori ematen du, jolasa esan dugu ez, bereik harremantzeko daukaten gaitasunik handiena bertan lortzen dutela. Jolasaren bitartez lotxak gainditzen jungo dira. Nik ez balimadet begirada hori ez, hemen ezitzaiekin hitz egin dugun bezala, begirada hori ez balima dago, ezingo ditut nire lotxa guztiai aurreia. Eta azkenik, aspermenarekin kudeatzeko, edo aspermena sortu dezaken frustrazio hori kudeatzeko baliabideak garatzeko aukera eman, ezta? Azkenean pantalla baten erabilera, bidai luze baten, ez da aspermenarekin jokatzeko baliabide bat, baizik eta ari garena egiten da, garunari bere baliabideak garatzeko aukera kentzen. Beraz, kontu handiarekin ibili behar dugu, bai ardura aldetik, baita frustrazio tolerantziarekin, eta baita hirugarrengo vitamina dosia eta azkena izango litzateke jolas librearen onurak aprobetxatzez, da? Erabat, eske bizitzeko herramienta guztiak bertan jasoko dituzte. Orduan, bizitzaren jokuaren, dauden erramenta, prozesuak, keinu sozial guzti horiek ikasiko dituzte. Hori gabe ezingo dute bizitzan aurre egin. Hori da, lehenengoa izango litzateke, beraien bizitza kontrolatzeko gaitasuna dutela, eta beraz, bizitza edo mundua ez dela horren arriskutsua. Bai, ze hor, azek oendikan, demora guztian daukagun, behin eta berriz irten dioguna mundu arriskutsu bat, ez, munduan arriskuak daude, mundua marabilloso izan behar da, eta bereik esploratu egin behar daukate. Hori da, eta horrekin batera, bizitzak duen bizitasun hori, postasun hori, eta beraz, mundu ez dela horren aspergarria, horren depresiboa, eta eraberean, berdinekin jokatzen ikasiko dute. Empatia lantzen, eta nolabait narzisismo hori gainditzen, sare sozialek areagotu duten, ezta? Bai, eta gogoratu bizitza jolas bat dela. Ez dago beste gauza bat, ez? Bizitzan esango gendukena hain definizioa egiten diona bizitzari, eta da jolasa. Eta bizitza hontan, jolasten ikasten ez balima dugu, bizitzak jan egiten gaitu. Beraz, presentzia gehiago jolas librari eta gutxiago pantaiari. Betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.